Jesus munduko argia, Jesus Iesko egia, Jesus betiko bizia, Jesus jaiko gizona, zuri gure bizia, hartu gure jaunona, gogera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus Iesko egia, Jesus betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, arratsaldeon zenide maiteok, gaur Eukaristian oroitzen dugun santua da San Carlos Luanga eta Laguna martiriak. Bere bitartekaritza eskaturik, eska dezaiegun gure jangoikoari, lagun gaitzala Eukaristi honetan behar den bezala, bizitzen eta sartzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, Kristau hasi bihurtzen duzu martirieren odola. Egizu arren Carlos Luanga santuak eta lagunek bere odolaz busti zuten Elizaren alorrak eman dezala beti ugari Kristau usta. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibeizera, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, Miletotik mandatua bidali zuen Paulok Efesora, Eliz elkarteko arduradunei dei eginez. Etorri zirenean esan zien, badakizue nola jokatu dudan zuekin Asia probintziara iritsi nintzen lehenengo egunetik. Apaltasun oso zerbitzatu dut jauna eta negarra artean juduen azpikeriek sortu dizkidaten probaldiak direla eta ez dizuet ukatu zuen onerako izan zitekeen ezer, jendaurrean eta etxez etxe predikatu eta irakatsi dizuet, juduei naiz greziarrei, jainkoa gana bihurtzeko eta Jesus gure jaunagan sinesteko arrenka eskatuz. Eta orain Jerusalemera noa, espirituak behartuta, han zer gertatuko zaidan jakin gabe. Hauxe dakitnik, Espiritu Santuak hiri guztietan esaten didala, kateak eta nekeak ditudala zain. Baina biziak ez dita sola, neure ibilaldia burutu eta Jesus jaunak eman didan egitekoa betez gero. Hau da, berri onaren aitormen, jainkoak digun onginaiaren aitormen egitea betez gero. Eta orain badakit zuen artean jainkoaren erreinua hotz egiten ibili den hau, ez duela zuetako inork berriro ikusiko. Horregatik argi eta garbi esaten dizuet gaur, nik ez dudala neure gain hartzen inori gerta dakiokeenaren erantzukizunik. Zeren eta baitiot inoiz, zeren ez baitiot inoiz uko egin, jainkoaren asmoa oso osorik zuei adierazteari. Jaunak esana, munduko erreinuok kanta jainkoari.
jainkoari. Euria ugari xuri zenuen oi jainko, zeure ondare akitua indar berritu, antxe kokatu zen zeure jendea, zuk ene jainko, zeure ontasunean, doakabeentzat eratutako lurrean. Munduko erreino kanta jainkoari. Bedeinkatua jauna, egunez egun, bere gain hartu gaitu geure jainko salbatzaileak. Geure jainkoa, jainko salbatzaile, jainko jaunaren esku dago heriotzatik libratzea. Munduko Kanta jainkoari. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza zuri jauna. Nik aitari eskatuko diot, eta beste laguntzaile bat emango dizue. Beti betiko zuekin egon dadin, ala dio jaunak. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza zuri jauna. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta esan zuen, aita iritsi da ordua. Ager ezazu zeure semearen aintza, semeak zure aintza ager dezan. Gizon emakume guztien gain aginpidea eman diozunez gero, betiko bizia eman dezaizuela zuk berari emandakoei. Hau da betiko bizia, zu egiazko jainko bakarrori eta zuk bidalitako Jesus Mesias ezagutzea. Nik zure aintza agertu dut munduan, zuk eman zenizkidan egitekoak betez. Orain aita emadazu aintza zeure ondoan, eman mundua mundu izan baino lehen zeure ondoan nuen aintza. Agertu diet zure izena mundutik bereizi eta eman zenizkidan gizon emakumeei. Zeureak zenituen, zuk niri eman zenizkidan, eta haiek onartu dute zure hitza. Badakite orain zuk eman dizkidazun guztiak zugandik datorrela. Zuk niri eman zenizkidan hitzak eman dizkietnik, eta hauek onartu dituzte. Eta benetan jakin dute zugandik atera nintzela, eta sinitsi zuk bidali ninduzula. Hauen alde erregutzen dizut. Ez dut munduaren alde erregutzen. Zuk eman zenizkidazunon alde baizik, zureak direlako. Bai, dudan guztia zurea da, eta zuk duzuna nirea. Eta hauengan agertu da nire aintza. Ez naiz aurrerantzean munduan egongo. Hauek bai, munduan jarraituko dute. Ni berriz, zugana noa. Jaunak esana? Eskerra zuri jauna. Ni berriz, zugana noa. Jesus jangoiko aitaren gana dijoa, eta gu ere jainko aitaren gana joango gara. Eta horrek itxaropentsu bizitzera gonbidatzen gaitu, baino eramaten gaitu baitare
geure eskutan dauden gauzak egitera. Eta gaur, evangelionetan, ikasi dezakegu hauxe. Jesus prestatu egiten da zerura joateko. Jainkoarekin otoitz egiten du, eta eskatzen dio eman dezaiola, berak mundua sortu baino lehen zuen aintza. Eta guk askotan, geure otoitzean, ez da sartzen dinamika hau. Ez diogu eskatzen lagun gaitzala azkenengo pausoak ematen. Baizik eta ahaztu bezala egiten dugu edo tabutzat bizi dugu heriotza. Oraindik ez. Eta egia da, gure naia dala biharramen berriz elkartzea, baino inok ez daki. Jangoikoaren eskutan gaude. Eta jangoikoaren nahian gaude. Eta gaur hoixe ikasi beharra daukagu ez. Geure egunerokotasunean ulertaraztea heriotza bizitzaren parte badala. Heriotza bizitzaren parte badala. Muchas veces la muerte la dejamos como algo que no fuese o no tuviese lugar en la vida. La muerte tiene lugar en la vida, es parte fundamental. De la misma manera que nacemos, la misma manera que morimos. Es verdad que hay algunos que no morirán, eso es verdad. Cuando el Señor venga por segunda vez y a quien pille en este mundo, esos no morirán. Eso es así. Pero la mayoría de gente, pues moriremos. Y no lo llevamos como algo normal, ¿no? Siempre andamos con los deberes por hacer. Hay una historia muy bonita que refleja un poquito esto que quiero decir. Y dice que a los cristianos, si se le pregunta, si se le dice, mira, oye, fulanito, tienes 30 minutos, en 30 minutos vas a morir. Entonces el cristiano enseguida busca un cura. Busca un cura para confesarse, para hacer las cosas bien y para entrar en el cielo. Y es algo bueno. Pero fueron a donde un niño y le dijeron, oye niño, te queda 30 minutos de vida. ¿Qué harías? Y le dice el niño, seguir jugando. El niño nos denota que ya tiene las cosas hechas. A diferencia del cristiano, el mayor, que siempre vamos renqueando en las cosas espirituales. Ay, que no me pilla ahora, que me pilla la casa sin barrer. Y en las cosas espirituales tenemos más cosas sin barrer que en lo físico, muchas veces. Vamos dejando, y como nadie, no tenemos que dar cuentas de lo que llevamos dentro a nadie, pues vamos dejando y pasan días, pasan semanas, pasan meses, incluso pasan años. ¡Ay! ¿Qué me ha pillado la muerte? Pues claro. Pues que seamos como este niño, ¿no? Que le demos más importancia a lo espiritual que a lo corporal. Que lo corporal se queda aquí. Y lo que nos mantiene en flota y lo que nos va a dar vida es lo que nosotros hacemos con nuestra alma y la relación que tenemos desde nuestra alma con Jesucristo, con Dios Padre y el Espíritu Santo.
Hilbezperan, aitari gure alde egin zion otoitzean Jesusekin bat eginik, zuzen dezaizkiogun guk ere, geure eskariak jangoikoari. Paskualdia burutzen ari den Elizak, hots egin dezala mundu osoko behartxoen artean paskoko berrion pozgarria. Eska dezaiegun jaunari. Munduko interes ekonomiko eta politikoen ondorioz, gozera, gerra, bazterketa, zendabiderik eza nozitzen ari diren herrientzat, izan gaitezela kristauok, zenide bihotz zabal. Eska dezaiegun jaunari. Elkarte kontemplalarien alde. Jangoikoa etengabe goretxiz bizitzeak oroitaraz dezaiola Elizari eta munduari, geure izate osoak jainkoa baita duela bere helburua eta betea. Eska dezaiegun jaunari. Izan ditzagula geure elkartetan beren zenide apaiz zerbitzuak eskainiz, evangelioko bidean aurrera egiteko lagunduko dieten bokaziodunak. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Sakrifizio etengabe honek garbi gaitzala jauna eta isur dezala geure gogo bihotzetan goiko graziaren indarra. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai. Eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Kristori jarraituz, Carlos Luanga martiri santuak, zure izen aitortzeko isuri zuen odolak. Argi erakusten ditu zeure miragarriak. Geure ahultasunean zeure almena agertzen baituzu, eta indartxo egiten indarri gabea. Zeure testigu izan dadin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti gorezten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurra beteri dauzkaz, zure dizirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizutet behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeuare izara beti eta beti zeure herria biltzen eguzki alde batetik besteraino, opari garbia ezkein dakizun.
Apalki beraz jauna, eskatzen dizugu egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, bedeinkatu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea, eta zeruratzen miragarria gogoratu zaren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskintzen dizugu, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna zeure elizaren eskintza honi, ikusi eskintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia, egizu jauna zeure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristorengan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerura eritsi dezagun lehengo Maria guztiz doatxua, jangoikoaren ama beti Virginarekin, haren zenar Jose Santuarekin, zeure apostolu eta martiri santuekin, Carlos Kolunga eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitarte, zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Leon gure aita santua, Fernando gure gotzaia, eta gainerako gotzain eta elizkizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez zeure aurrera deitu duzun familionen otoitzak, aita guztizona erakarri zure gana mundu zabalean, banandurik dabiltzan zeure seme alabak, hildako geure zenideak, gaur horitzen ditugun Sebastian eta Francisco. Eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak, harritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinisten dugu zeure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean, Jesukristo gure jaunaren bitartez, bere honen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldor gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzuga, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ez gero, ez gaitzazutziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Eman guzu pakia gurugunotan zure errokiari esker. Bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo.
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki. Erruki. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Ona bildotzestia, zerutik da jetxina, jainko maitea. Gure hartzainona, ta egilea. Aitarik maitena, zeru emailea. Ona bildotzestia, egiazko gia, zerutik da jetxia, jainko maitea. Ostian zaudela, degu zinezten, zeruan bezala, orgu maitatzen. Ona bildotzestia, egiazko gia, zerutik da jetxia, jainko maitea. Egin dezagun, otoitz. Jainkozko sakramentua hartu dugu jauna, zeure martiri santuaren garaipena ospatuz, egizu haiek oinazea jasatzeko sakramentu honetan aurkitu zuten indarrak, eman dezaigula guri ere, oraingo nekeen artean, fede eta maitasun iraunkorra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinkaz itzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Bai ezkerrak Horretan, ezkerrak eman, goikoari,
guztietan dugota honegin guri, eskerrak eman zeru lurretan, eskerrak jainkoari menderen mendetan. Eskerrik asko etorri zaten guztioi zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela. Me sacas tiempo.